Bagara. Zer edo zer, bagara Nafarroko euskaldunak. Bat edo beste bada euskaraz mintzatzen dena, eta bada euskaraz idazten duenik ere. Behin berriro esan barko da hori, Nafarroan badela euskaraz eginiko literatura. Historia de la literatura de Navarra lanaren egileek, euskal idazleak ez ezagun dituzte, arrotz dira haien bilduman. Bigarren liburua atera dute Opus Deiren unibertsitateko zenbait irakaslek. Duela 2 urte egin zutenaren jarraipena da. Orduan, euskarazkoa izkutuan gordean gelditzen zen, eta halaxe zela salatu zen. Bada berriro egin dute hutsa. Nafarroko literaturaren historia egin eta euskarazko literaturarik ez balego bezala jokatu dute. Puntu honetatik abiatu nahi dugu gaur geure kultura aldizkaria hemen Euskal Herria irratian, kulturgintzaren zabalkunderako hotsezko orri hauetan. Alberto Barandiaranerekin mintzatuko gara hortaz, baina liburu kontuez gehiago ere egin nahi dugu, liburuen bizitzaz, behin dendatara iritsi eta liburuak zeren arabera mugitzen diren gehiago edota gutxiago, Pamil Argitaletxeko Pello Eltzaburu izanen dugu horretarako gurekin. Eginen duguna eta bigarren gai horren aurrerapen moduko bategin hurrengo saiorako utzi elkarrizketaren jarraipena eta mamia. Kultur aldizkari hau Eusko Ikaskuntzaren laguntzaz eta aupadaz egiten dugu. Nafarroako literaturaren historia argitaratzen ari dira Opus Deiren unibertsitateko irakasle batzuk. Joan den abenduan atera zen bilduma luze baten zati izanen den bigarren liburua. Alberto Barandiaran Berriako kazetariak irakurri eta aztertu du. Ona zer aurkitu duen. Horreneko aurkeztu zuten 2004ko udazkenean eta hori izan zen 20. mendeko poesia eta antzerkia. Eta horre eskandalo bat izan zen, zer izan baldin bada Nafarroko literatura, euskarazko literatura da 20. mendekoa. Eta poesian hor, Rio Arga egiten zen nolako irakurketa bat, batez ere aldizkarien bidez, eta horren Rio Argan euskaraz publikatutako hainbat lagunen lagin bat egiten zuten, iaia 6 horretan, horri erdia baino ez. Eta hor, sei idazle sartzen zen, besterik gabe esateko ze lan publikatu zituzten, oso den Engerurik Garai, Jose Angelik Garai, Patxi Kuperuren eta Patxi Zabaleta beste, baina oste gana ere Victor Manuel Arbeloa, eta zergatik eta behin poema bat elebiz publikatu zulako. Orduan, hori, zen pixkate trufa eta nahiko iseka ez, eta pixkate gaia, izan zuen polemika handi samar, eta itxi zen parlamentura, eta gero, Jose Milbiadorrek atasunean bere lana, pixkate euskaraz argitatutako Nafarroko idazleen bilduma, orduan genengo idazle batzu bultzatu zuten aloko dokumentu bat, eta hor esaten zen, pixkate hoxe badabala eta izan bagera, ez? Liburua segulako lana hartu zuen gainera Bidadorrek, eta gainera, denbora gutxian egin zuen liburu mardul bat, esateko hemen dago hau guztia, eta gero esaten ari zaren beste adirazpena. Hori dena, gainera parlamentura ere iritsi zen gaia. Parlamentura iritsi zen, Alarrek aurkeztu zuen galdera bat, eta bertan ugatzen naiz, Patxi Etxeak eraman zitula pasarte batzuk azken poetena, Angel Errona, eta Hau guztia esaten ari gara, goatzeko gauza nola diren, eskura izan dute, zuzentzeko aukera, beraiek etzekitena, besteke idatzia eta besteke esana, baina reinzidentzia bat ala ikusten dugu, ez baldin bada are gehiago burla edo trufa egin nahian pausu bat gehiago. Baina reinzidentea nortzu diren esaten hasi behar dugu oso argi, ze irakasle, nungo eta nolako. Dira Nafarroko unibertsitate pribatuko, Opus Deiko unibertsitateko Angel Raimundo Fernández González eta Carlos Mata. Hoi dira bertako literatura hispanikoko bat katedraduna eta beste irakasle.
Eta gero, edizioak berak, badu, ez da edizio guztiz pribatua, precisamente. Nafarroko gobernuak 100% ordaindua. Hau da, liburutegi publikotan, da segurazki hainbat kurrikulutan sartuko den kanona, nola baita esatea. Bueno, eta zuka aldura hartu duzu, eta axola, begiratzeko zer den, oin atera berri duten, liburuki horretan agertzen dena. Ze garai hartzen dute eta zer topatu duzu? Bai, 18. da 19. mendea dira, eta liburukia ere, 300 orritik gora badazka, eta orduko utzikeria eta iseka bera da, nire ustez, hau da, bi lerrotan, bi parrafotan laburbildu dute, bai 18. mendeko eta bai 19. mendekoa. 18. mendekoan Lizarraga Elkano, ez da nola nahikoa, esateko besterik gabe, itula alako sermoi eta doktrina bilketa batzuk, eta gero baita ere poema batzuk, eta gehiago jakin ezkero, jotzeko bai Joan Apezetxeak eta zuen biografia batera, eta bai Jose Mil Bidadorren liburukia. Hau da, ez dute lanik hartu, lan gutxienik, naiz eta eskura izan, bi lan horiek gaina gazteleraz dira, gogoratu behar da, aurreko batean galdetu zitzaienea, zergatik ez zituzten sartu, haiek esaten zuten, haiek ez egiten euskeraz. Orduan, eta horrek ez zuzen gazteleraz horrek. Jakina. Eta orduan, ez dute ez da lanik ere hartzeko, bakarrik egiten dute referentzia, beste liburu batzuetan begiratzeko. 19. mende osua, hau da, Arturo Campion da beste batzuen, eta revista Euskara, eta Lore Jokoen hasierakoa, eta Iruñeko udal literatur lehiaketen urte hori guztia, 19. mendeko 70 hamarkadetik aurra, da oso urte garrantzitsuak, bai bentilatzen dute dena, esan ez, gauza bera, begiratzeko pixka Bidadorren liburuan, ez da, orduan esatezen bizan, nagitasun intelektuala eta utzikeria nabaria, ez. Zerbait gehiago ere esanen dugu, baina aldez aurretik, hemen 19. mendea, euskaraz sortutako edo fikziozko literatura behar bada ere ez da ugari, gaztelerazko ere ikusi beharko litzateke, zer literatura genero egiten zen, baina euskaraz publikatu, idatzi zen ugari, testu religioso ne bada, Joaquin Lizarragaren testuak, baina horrek bere balio linguistikoan ebaldin bada. Gaztelaniazko 17. mende eta 18. mendeko literatura, gaztelaniazko literatura asko eta asko religiosoa da. San Juan de la Cruz eta guztia zer da, baina da literatura, evidentemente literatura da. Hor baude Lizarragaren poesia batzuk, kutsu erligiosoa dira, baina da poesia, hori da, poesia. Etxepare ere, etxe erligiosa zen, poesia ere bada. Konta ez dutela lan gutxieneko horiek hartu, pixkat aztertzeko eta azaltzeko, eta hori baldin bada bilduma handi hori zen dena. Eta gero, jakina, 19. mende amaiera aldian, horri izan zen mugimendua, Arturo Campion eta gainerakoetan, Euskal Zale erdaldunak, baina euskarazko produzioa zerbait ere bazeun, hor? Bai, Euskal Aldizkarian, lan batzuk atea ziren, batez Campionek euskaraz eta argitaratu zirenak, eta horren erreferentzia bakar ere ez dute bin. Nagikeria, iraingarria, zerbait gehiago ere esan liteke, ez dakinik hauek ze ikuspegi duten, zen mentalidad duten, baina ez dakit, euren kategori edo eta eurek representatzen duten unibertsitateak ere duen rigorearen edo mailaren seinale oteten ez egin duten lan hori. Nik uste dute, oraindik asko eta asko 20. mende erdialdeko ideiekin eta horretzekin dabiltza da. Euskara ez duela ezer produzitu, bigarren mailako hizkuntza dela, eta gogorra da hori entzutea, baina hori dela benetan atzean dakaten impresioa, eta orduan nik batzen naiz aurreko tartean beste liburu bat atazun Carlos Mata Indurain, Nafarroko literatura buruz, eta toki gehiago ematen zion hebraierazko eta okzitanierazko testu batzuk Nafarroan publikatuta eta euskarazkoi baina. Hori da, pixkat... Maior metalio gehiago dago, aktitudu militante badago. Bai, dudai. Hispanismoa, edia filologia hispanikokoa, eta dakigu hispanistan nolakoa diren. Hispanistan eta hispanistan berri da. Gero izen deitu da eta bakoitza bere personalidadea. Intelektualki oso... askotan oso imperialistak.
Euskal Herria Irratiak Eusko Ikaskuntzaren babes eta laguntzarekin egiten duen aldizkarian gaude. Alberto Barandiaranekin aztertu dugu Nafarroako literaturaren historia, unibertsitate pribatuko irakaslek egina eta haien jarrera, haien nagitasun intelektuala, besteak beste Barandiaranek esan digunez. Izan ere eta Euskaldunoi burla eta mesprezu egiten zaigu, Euskal idazlerik bat ere ia ez balego bezala jokatzen dute. Izan, badira, baitira euskaraz idazten dutenak eta baita publikatzen ere, badira idazleak, badira argitaratzaileak. Ta hildo honetan badugu interesa jakiteko, liburuak behin plazara atera eta gero nolako bidea egiten duten. Badira, zarata askorik egin gabe, arrakastatsuak gertatzen direnak edo mantso baina aleka salduz doazenak. Pello Eltzaburu, Pamela Etxekoa dugu gurekin, gaian sartu inen gara, sarreratxo bategin, eta mami ezagutzeko denbora gehiago hartziak merezidunez urrengo saio baterako utziko dugu gainerakoa. Pello Eltzaburu, liburu bat behin inprentatik atera eta dendetara iritsi ondotik nola muitzen den, zeren arabera, autorea, nolakoa den, editorek dudarik gabe euren prebisioak eginak izanen dituzte. Gure ofizioak horrek agintzen digu, alde batetik prebisio egitea eta gure merkatua irakurleri potentziala ezagutzea eta gure ustetan zenbat salduko den eta norentzat izango den guk egiten ditugun proposamena, jakina ez dira denak berdinak eta liburu guztiek ez dira berdinak eta interesak dena dira interesgarria, baina gero jenden bultzua edo horregatik interesak ikusakena desberdina da, hori edonork ikusten du. Orduan, guk aldez aurretik egiten dugu prebisioak, saiatzen gara, azken fina gurea industria bada, guk azkenean merkatu legeen barruan lehiatu behar dugu, beraz salmentaren arabera mugitzen gara, eta hortan saiatzen gara alik eta gehien afinatzen eta asmatzen. Eta izaten dira ustekabeak onak eta txarrak, denetarik gertatzen da, bai. Ja, prebisioen barruan funtzionatu dezakena. Hor pisu gehien zer du, egilea bera norden, edota behar bada ere, presentazioaren unean egiten den propaganda edo egiten den bulla mediatikoa, edo ez? Bueno, ez pentsa. Egia da, bueno, hasteko ezinbestekoa da dudarik gabe hedabideen kolaborazioa, guk gure arazorik handiena izaten da informazioa ailegaraztea irakurleari, irakurle potentzial horri. Hortarako ezinbestekoa da egunkari idatzia, irrati, telebista laguntza edo hortik bideratzea gure informazioa. Are gehiago gainez liburugintza bezalako industria bat ez duena aurrekontu handirik erabiltzen, beraz publizitatea ulertuta zerbait ordaindua den gauza bat, guk ezin dugu ezinezkoa zaigu zenbakiak ez dutelako hortarako ematen, ezta? Orduan, alde batetik hori ezinbestekoa da hori edabideen konplizidadea, kolaborazioa, ez da nola esan. Horrek eragina du, bai, baina, guk aldez aurretik badakigu liburu baten potentzialidad. Zertan dauka eragina? Egilea, gaia eta momentua ere bai. Esan nahi dut, egilea dudarik gabe, egile, euskal literatura ibilbide badauka, euskal literatura, esan nahi dut, azkeneko 30 urte hauetan, badaude idazle konsagratuak eta badaude, idazle berria jakina, baina eta idazle konsagratu horiek, nolabait garantia bat ematen dute, beti edo ia beti kunplitzen dena, batzutan ez. Horrek ematen du salmentaren neurri bat. Pello Eltzabururekin hizketan da jarraituko duguarekin urrengo batean liburuak egiten duen bizia nola irauten duten liburu batzuk bestek baino gehiago, batzuk uste kabeko izanik, bide luze izaten duten eta iraunkorra.
hori urrengoan izanen da. Oraingoz hementxe utziko dugu geure kultura aldizkaria, hemen Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzaren aupada eta babesarekin egiten duguna. Eusko ikaskuntza kultura mundu zabalean zabaltzen ari da, web orriaren bidez, euskoikaskuntza.org horren bidez. Eta beste zerbitzu batzuren artean Eusko Media Fundazioak kudeatzen du. 2006 urtean zehar Eusko Media Fundazioak dokumentu kopuru handia prozesatu du, euskal erakundeen eta entidade pribatuen aginduz. Guztira, ia 1 milioi bat unidade inguru prozesatu direnak, testu dokumentuen eta grafikoen artean. Bestaldetik, eta hau ere jakingarria da, Wikipedia, Internet Euskadik argitaratu duenaren arabera, enpresa batek kalkulatu du zein diren Wikipedia horretatik gehien estekaturiko 500 web orriak. Badakizue Wikipedia hori entziklopedia aske aniztuna dela. Hor borondateko jendiak modu kolektiboan idazten duena, eta interneten mundu osoko bisita erregistro handienetako bat jasotzen duen gunea. Bada, 500 horietan lehendabiziko postuan, espero den moduan, izen guztiz ezagunak ageri dira Google, Yahoo, GeoCities, YouTube eta alakoak, eta 74an postuan Eusko Ikaskuntza Eusko Media Fundazioa ageri da. 686 esteka dituela. Beraz, esan bezala, guztira 74garren postuan. Beste modu bat ere bada, Eusko Ikaskuntzarekin harremanetan jartzeko, hori Iruñeko delegaziora joanez, Gaztelu plazaren 43an.